1971 eta 1971-tik 2012 bitarte egon zen martxan Garoñako zentral nuklearra. 41 urtez. Horko horixe da, begira. 2012-tik zentrala itxita dago. Orain, desegin egingo dute, eta aurretik ateak zabaldu dizkiote berriari. Zapata bereziak, buzoa, betaurrekoak eta kaskoa jantzita, barrura goaz. Ea. Honorias. Garoñako zentrala Burgosen dago, baina Euskal Herriko hiriak ditu hirigune hurbilean eta beraz, haren egoerak eragina izan du eta du Euskal Herrian. Zentral nuklearra itxita dago, baina martxan egontzen urte horietan guztietan erabilitako erregaia hurbiltegian dago gordeta. 2,453 elementu daude urpean. Zentralak sortutako erradioaktibitate handiko hondakinak dira horiek. Haiek toki zaldatzea eta gordetzea da zentralaren eraiste prozesuaren lanik konplexuena. Desegitearen lehen fasea hurbiltegiko erregaia ustearekin batera hasiko da. Alegia, uranioa ustearekin. Erregai erradioaktiboa segurtasun handiko edukiontzietan sartuko dute, eta garabi batekin handik 300 metrora eraikiko duten behinbeineko biltegira eramango dute. Guztira, erradioaktibitate handiko 49 edukiontzi eramango dituzte. Oraingoz, bakarra eraman dute, eta 160 ordu egin behar izan dituzte lan horretarako. Hondakin horiek denak biltegira eraman ostean, han egongo dira etengabeko zaintzan, Espainiako gobernuak egin behar duen sakonera handiko biltegi geologikoa eraiki arte. Hori, 2063-an jarriko dute martxan. Erradioaktibitate txikiagoko hondakinak ere ustuko dituzte. Horiek biltzeko, Garoñan bertan dagoen toki bat egokitu dute. Baina ez da betirako izango. Gero, Kordobako Albarramako mendikatean eraiki duten El Cabril hierri nuklearrera eramango dituzte. Desegitearen lehen fasean beraz, hurbiltegia ustuko dute, erregai erradioaktiboarena, baina baita eraikinaren gainerako materialak ere. Bigarren fasean, materialik astun eta handiena ustuko dute, eta gero, eraikina botako dute. Zentrala 2023-an eraiste aurreikusten dute. Hemendik, 10 urtera.